Garai batean pentsa ezina bazen ere, gaur egun laborariek etxaletik kanpo geroz eta laguntza gehiago eskatzen dute. Hain zuzen laborari ordezkapen zerbitzu bat eskaintzea arduratzen da Lagunak elkartea. Tokiko talde ezberdinez osatua den erakundean 1.600 laborari kidetuak dira eta urte osoan 125 ordezkari laguntza eskaintzen ibiltzen dira. Izaiten alda anizkasutan, beraz eritasunak, istripuak, heriotzeak, akiduraz gelditia direnak, horik dira beraz zailenak. Gero dira gehiago plazerrezko ordezkatzeak, beraz aitatasun oporraldiak, baita amatasun oporraldiak eta oporraldiak. Lagunak elkarteak urtez urte eskaera kopuru handiagoa jasotzen du Ipar Euskal Herri osoan instalatuak diren laborarien gandik. 2023an Ipar Euskal Herrian 30.000 horren ordezkatze egin gintuela. Eta 2024an 54.000 horren pasa ditugu. Beraz, eunaindako 50 gehiago hainiz da. Txomin Itiartz bere amarekin instalatua da Ostangon eta ardi esnedunak dituzte. Instalatzea erabaki zuenean, argi zuen ez zuela nahi astebururo etxaldean egon. Instalatu nintzelarik, ez nituen egun pausa bat zukan pixkat, ez nuen asteburu guzizan egin nahi. Eta beraz, sekatu nuen pixkat hasi nintzen egiten lagunei edo lagunen aneier edo interesatuak zirenei. Ea, bazuten ez momentu txipi bat etortzeko etxalera laguntzera eta pixkanaka atseman ditut bizpairu interesatuak zirenak. Astapenetik importanta zen ez beti hemen izaitea, ez blokatua izaitea hemen. Biziki maite dut nire lana, baina ezin dut egun guziz, ez dut hortaz bizitu nahi dut, baina ez dut hortan bizitu nahi. Ez dut egun guziak hemen etxaldean egon nahi bortxaz. Hain justu haien etxaldean laguntza eskaintzen dabil Mikezen Magi. Laborantza ikasketak egin, Euskal Herriko Laborantza Ganbaran luzaz lan egin eta ohartu zen etxaldean lan egin nahi zuela. Orain bada urte bat ordezkapenak egiten ari dela. Gogoa nuen beste txaldetan eribiltzeko ekoizpen mota ezberdinak ikusten eta lanean ikasten, lan egiteko manera ezberdina iniz direlako. Eta ere maite dut harremana egitea jendeekin eta ene inguruko laborariak eta laborariak ezagutzea, horiekin hitz egitea, horien egunekoa ezagutzea. Eta manerarik oberena da haiekin egunak pastea lan egiten etxaldetan. Laborariak laguntza oso aberasgarria iruditzen zaio. Badakizu goiztetantunako egitzen ziren eta etxaldean ari direnek bezala pixkat utiltate nagusi bat emaiten diozu zure egunerokoari eta bai, nik laguntza maite dut eta horra prestatzen dut gehiago. Epe ertain eta labur hortan segur ordezkapean txigiko dutala zenta nik biziki posteno eta betetzen eta elikatzen hori egiteak. Baina geroako ageriko ez dakit, ez naiz beti hola luzaroan proiektatzen ikusiko dut, baina maite dut hortan hitzen. Txomin Itiartek hasieratik argi izan du kanpotik laguntza jasotzeko prest zegoela, baina konstiente da etxalde guztietan ez dela beti horrela izan. Lehen ez zuten bortxaz hola pentsatzen, amak ez zuen hola pentsatzen ere ez zuen pausarik edo bakantzik hartzen. Ni ustez gazteak baute hola pentsatzeko desbente asun bat. Bai, orokorra ez bakarrik laborantzan orokorki gazte guztiak nik uste ez dute hainbeste lan egin nahi orain eta ukaitan algo dute denbora libre gehiago, importantea da. Segur aski hori da idekidura, deitzen dena idekidura. Egiak lehengo laborariek behar bat gutio nahiko zutela kanpoko jende bat beren etxaldetan ikusi eta abar. Eta oraiko gazteak idekio dilela eta erresago jartzen dutela norbait eta ongi daola. Mentalitatea aldatzeaz gain etxalden bizia ere asko aldatu dela uste dute. Aitatxi eta amatxi aipatzen ditugula jada, garai hartan bazen jende etxetan. Bazen beti norbait edo oseba edo txantxa edo aurride edo beti bazen jendea eta beraz etxeko egiten zuzten gauzak. Orai anitz laborantxetan presuna bat da etxetan eta berzea kanpoan lanean ari eta gero da behixi direla, zahar eta gazte, beraz bakotxak beren tokitan bizi direla, beraz, senditzen da langile eskas hori. Jende gutxiago denez ere eta mentalitateak aldatu direnez, nola gaztek ere nahi dute denbora libre gehiago, bakantzetara joan, eta beraz holako tresnak eta elkartak sortu dira, eta beraz gaina dretsuak badira, eta beraz hobe dretsu horiek baliatzea eta batzuk egiten dute eta bat hobe horrentzat.
Etorkizunari begira ikusi zortezkapenak egiteko eskaerak emendatzen doaztela, Lagunak elkarteak ez daki beti aterabideak aurkitzeko gai izango denez. Bitartean laborariz laborari elkarri laguntzen segituko diote han eta hemen.